Audifonos Vitoria. Zure kalitatezko audifonoak Gasteizen. Printze zoriontsua, 5. kapitulua. Baina Naratxo, ezin zara nirekin azken gau batez geratu. Ez, negua da eta laster ere lurra etorriko da, ezin naiz hemen geratu. Egipton eguzkia gogor berotzen du eta nire lagunak tenplu urrun batean ari dira abiak egiten. Sentitzen dut, baina alde egin behar dut, printze maitea. Laster itzuliko naiz eta harribitxiak ekarriko dizkizut galdu dituzunak ordezteko. Hitz ematen dizut. Baina han, plazan, pospolo saltzaile gazte bat dago. Pospolo guztiak lurrera erori zaizkio eta jada ez dute balio. Gaixoa, oinutsik doa eta negarrez ari da. Hartu nire beste begia eta eraman mesedez. Baina pintzea, hori egiten badut, itxu geratuko zara. Mesedez, egizu eskatzen dizudana. Enarak beste begi hartu eta aurrean utzi zion neskatilari. Pozez zoratzen alde egin zuen etxera.